Kaixo, atxaldeon. Zer modu zaudete? Atxaldeon, ongi bai. Ongi etorri Euskal City saio honetara. Asteko eta behin eta gure ikusleak ere koka daitezen. Hasiko naiz zurekin, ezta? Bueno, aurkeztu zazu zure burua, nor zaitugu? Bueno, arratsaldeon, ni Eider naiz, Iruñatik nator. Haurrezkuntza ikasi nuen eta Iruñeko haurreskoletan egiten dut lan. Haurrezitzailea naiz. Urte askoz daramazu haurrezitzaile bezala? Pilo bat, bai, 17 urte daramatza. Bai, asko, bai. Eta euskaraz egiten duzu zure lana? Orain euskaraz, aritu naiz erdaraz eta daramat ja 5-6 urte euskarazko eskoletan lanean. Eta zer moduz, moldatzen zara? Bueno, ongi, gogorra, lana polita baina gogorra. Baina, bueno, pozik nago gustora, bai. Pazientzia handia izan behar duzu? Gehiegi, batzutan bai, behar dugu bai. Bagoazen ikustera baita ere, zure solaskidea nor dugun. Bale, ados, bai. Bueno, kaixo, ongi etorri, lehen esan bezala, eta aurkeztu zazu zure burua, nor zaitugu? Txus Perez Artutz naiz, Iruñekoa naiz eta orain Lizarran bizi, maestroa naiz, baita, aurten izango da 11. ikasturtean, irakaskuntzan, eta orain Oionen lan egiten nahi naiz, Araban. Egon naiz Nafarroan azkeneko 9 urtetan, eta orain Araban. Esan daiteke nomada, zarela? Asko gustatzen zait, behar dut mugimendua orduan, bai. Eta euskaraz ere egiten duzu lana? Orain bai, Araban bai. Nafarroan egon nintzenean gaztelaniaz egiten duen lan, baina orain bai. Bueno, esan daiteke amankomunean bi gauz dituzuela, bai euskara, baina baita irakaskuntza ere, ez? Bide hori. Beraz, utziko zaituztet, ea zelako esperientzia duzuen gaurko solasaldi honetan. Ondo da? Bale, mil esker. Gero arte. Bale, agur arte. Pinarekin. Eider. Iruña. 39. Haurrezitzailea naiz. Ikastolan ikasia. Etxean aizpekin eta batez ere lanean. Lan egiten dute euskaraz. Bai. Nire lagun guztiekin. Batzuk erdaldunak dira. Ika, venga, bai, ika. Ez. Euskalki bakarra. Gustatuko litzaidake, baina zaila da bai, zaila. Lortzen den, gustatuko litzaidake bai. Zu zara, ez? Bai. Bai, aurpegia ezaguna egiten zaitagian, elkar egon gara, tokin batean, edo ez dakit. Niri baita. Segurazki Aldeztarretik edo, bai, ez? Posible, bai. Ez dakit Kaldereria kaletik, Nabarreria... Bai, Aldeztarran, askotan egon naiz eta nago, oraindik. Parranda egiten eta... Aurpegia ezaguna egiten zait, ez dakit igual ere lagunen bat amankomunean izango dugu, edo... Baliteke. Bai, aurpegia ezaguna. Hortik ezaguna gara, bai. Bai, eta euskalduna munduan bizi mugitzen zara, ez? Bai, baina beti gaztelaniaz hitz egin dugu, ezta? Ja, gira da. Bai, igual ez genekien euskalduna ginenak, ez? Segurazki. Nik adiz, enekien. Ja, bai, da. Baina euskalduna zara. Bai, euskalduna, bai. Euskaldun berria ikastolan ikasia, bai. Ikasi nuen ikastolan. Bai. Enuen ikasi ikastolan, ni hasi nintzen 19 urtekin, Arrosadiako Aikan. Baldua ja. Jolín, ez egiten duzu primeran euskaraz. Gero egon naiz, hizkuntza eskolan, ikan, baita, eta gero egin duen Nafarroko gobernuak eskaintzen zuen birziklapena, batez ere maistrontzat eta egon nintzen urte bat Duarten, eta beste urte bat, azkeneko urtea, Lazkaun, Gipuzkoan. Eta atera nuen, duela 7 urtero. Oso ongitze egiten duzu euskaraz, bai? Bueno, eskerrik asko, saiatzen ari nahi hobetzen, eta orain lanean hitz egiten ari naizenean, Karo euskaraz. Ez da galtzen, ez? Ja, bai. Eta zu zein ikastolatan? Ni ikasi nuen Padezi Gandan, Aterrabian, eta gero egin nuen Iturramako institutoan, euskaraz, eta azkeneko kurtsoa egin nuen, pasatu nintzen erdaraz egiten nuen gauez. Aritu naiz dantza egiten, dantzaria izan naiz, eta orduan egiten nuen gauez ikasi eta goizez dantza, baina beti egin dut euskaraz. Eta orain ere euskaraz egiten dut, lan egiten dut euskaraz, erabiltzen dut euskara nahiko, bai, nire lan munduan euskalduna da, bai. Egunerokoan erabiltzen duzu? Bai. Telebista ikusteko edo irratian edo...
Bueno, telebista eta irratia, irratia igual bai, telebista gutxiago, bai, eta lagunen artean batzuk euskalduna, baina gehienak erdaldunak. Bueno, egunerokoan nire lanean bai, beti euskaraz, bai, beti. Lanean bai. Bai, euskaraz egiten dut, zuere bai, ez? Nire oso gertatzen zait, bai. Lagunekin, saiatzen gara euskaraz hitz egiten eta bizitzen, baina hori, norbaitek ez badaki, gaztelaniaz. Hori da gauza, beti igual, zaudenean elkarrekin euskaraz hitz egiten eta badago norbait euskalduna dena, beti ikaru euskaraz hitz egin ezin dugu euskaraz hitz egin, beti erdaraz maten du pena, baina, bueno, gero eta jende gehiago hitz egiten euskaraz ere. Bai, zorionez, bai. Jende asko ikasten du. Nik ikasten nahi nintzenean, kuadrilakoak ziren 6 hitz egiten zutenak. Eta orain gehienek. Gehienek, bai. Eta gero ere askok ere ikasteko edo igual lan egiteko behar dute, eta orduan, adibidez ere, atera nuen titulu ere lan egiteko, behar nuen, orduan ere egon nintzen hizkuntza eskolan ikasten, ateratzeko, eta bueno, azkenean, erabiltzen du nire egunerokotasunean. Eta gero, naiz eta titula ez izan, baina hori, eguneroko edo betiko egoeretan hitz egiteko edo ulertzeko, diot ez dela beharrezkoa premieran hitzega. Eta da gozada bat euskaraz entzutea, gero eta jende gehiago hitz egiten du, eta da un lujo entzutea. Batez ere entzuten duanean aurrak eta parkean eta polita da. Polita. Gainera zure maizu zara eta orduan entzungo duzu euskaraz egiten duzu lan eta... Bai, ez pentsa, beti daukagu zailtasun hori, ez? Geletan hitz egiten dute euskaraz, baina gero patioan eta kalean... Kalean erdaraz. Eta segurazki, kasu honetan izango da, Arabako herri batean lan egiten dudanez, desberdina da. Ez da izango gauza bera Tolosa batean, edo Elizondon, edo ez. Zerrian egiten duzu lan? Oionen. Begira. Bada errotunda bat, alde batean dago Logroño, herri osoa dela, beste batean Oion, Araba, eta bestean Biana. Nafarroan. Zenbat daramazu hor lanean? Zenbat denbora daramazu? Aurten da, ikasturteetan, 3. Eta nahiko herri bitxia da. Azkenean Logroño ondoan dagoenez, kostatzen da, ez? Baina bestalde batetik polita da mantentzea euskal kultura, ez? Eta euskara. Pinari gabe, zalantzari gabe. Txuz. Iruña eta Birankoze. 37. Maixua naiz. Berria. Lanean, eskolan, batez ere ikaslekin, eta gero lagun batzukin. Eta gero familiako batzukin baita. Nire laguna pejerekin. Zuka momentuz. Ez. Tamalez ez. Ez. Momentuz ez, gustatuko litzaidake, baina, poliki bagoaz ez, baina ez da posible orain. Lan egiten duzu Iruñan? Bai, txantrean egiten dut lan. Bai, nire aurrekin lan egiten dut. Berez, badugu pixka bat oraman komunean aurrezkuntza. Ikasi nuen aurrezkuntza, moduloa, zikloa, eta azterketa bat egin nuen lan egiteko, eta nahiko ongi gelditu nintzen, eta Nafarroko Gobernuko eskoletatik ditu ninduten, eta hasi nintzen lanean. Hartu nuen hori 2 orduko kontratu txikia, eta era berean egiten nuena zen ikastolan ere praktikak egin nituen, nire ikastolan Atarrabian, Pazigandan, eta orduan aritu nintzen ere lan Pazigandan, eta gero ere eskolan, orduan egon nintzen 3 urte sola bitokitan lanean. Eta gustora ikastolan oso pozik nengoen, baina, azkenean luzatu zidaten nire lanaldia aurre eskolan, eta orduan eskini zidaten kontratu luzeago bat, eta azkenean esan nuen, ikastolan oso pozik, baina esan nuen ez, eta gelditu nintzen aurre eskoletan, hartu nuen esperientzia pilo bat, ikasi berria, hasi nintzen lanean, ez nekien, teoria bai, baina praktika,
Praktikan ikasten da. Hombre, ez du zer ikusirik ezer, eta klaro, hor gela batean, hor guztiekin bakarrik, hasieran, pues, ze kristo eta ze zaila. Eta ordan, bueno, pues hori, poliki-poliki, jarraitu nuen lanean, eta gero, pues nahi nuen ere aldatu, Nafarroko Gobernuko eskolak erdaldunak dira, urten jarri dira bi euskaraz, baina lehen erdaldunak ziren orduan, nahi nuen aldatu pixka bat euskararekin hitz egiteko, eta orduan, genuen beste azterketa bat, Iruñeko aurreskoletan lan egiteko, eta nahiko ongi gelditu nintzen, lehendabiziko honetarikoa, eta... Gainditu zen nuen. Bai, deitu ninduten, eta orduan, hasi nintzen lanean, lehendabizi erdarazko eskoletan, eta gero aukera izan nuen euskarazko eskoletan lan egiteko. Eta daramate eskola honetan 3 urte. Eta alde horretatik, zuk nabaritzen duzu, edo nola esango zenuke, dela euskal giroa edo euskaraldetik giroa. Osea, nabaritzen da, txantrean hitz egiten dutela. Bai, txantrea da, da tipo geto bat txantrea, bai, hitz egiten da, familiak oso gehienak euskaldunak dira, eta bai, hitz egiten da pilo bat. Txantrea da oso auzo hori, langilea, euskalduna, oso borrokatzailea izan da, eta orduan familia gehienak euskaldunak. Baditugu ere kanpoko familiak, Hego Ameriketako familiak, eta Ukrainiako familiak ere, baina berriak sartzen direnak, eta gurasoek ere nahi dut, hori, badut ere nahi hitz egiteko euskaraz, seme-alabek euskaraz ikasteko, eta nahiko familia hori politak eta ditugu. Eta lana bai polita baina da gogorra, oso gogorra, aurrekin lan egitea gogorra da, bai. Nire gauza bera gertatzen zaite. Seguro, bai. Batez ere ostirala arratzaldean. Bai. Hala. Bai. Zogazte etxera eta berriro astelenean goizeko 9:00 gogokin, noa lan egitera, baina... Bai. Baina, bueno, hartzen dituzte energia pila. Bai. Ze urtekoak dira zure ikasleek? Horten LH Irun, 8 eta 9 urtean. Wow, adinare da, potente. Polita da. Polita da. Adina aurrekin baino. Horrekin 3-4 urtekin, zo bezala. Nirea dira oso txikia, nirea dira 0-3 aurre eskolak, osea, aurten nago handien taldean, 2 urte terdi, 3 urte betetzen dituztenak, eta 32 aur dauzkagu bi hezitzaile, orduan, ratioak ere oso altuak dira. Eta orduan, ari gara pixka bat borrokan, aberea ratioak jaisten dituzte, saiatu behintzat, hori eske azkenean, ratioa handia da, eta orduan, karo egunerokoa da, polita, baina da... Eta oso dependienteak direla. Eta lana polita, ze aurrekin lan egitea, eta besarkada bat, musu bat aurrek egiten dutena, ez zute ematen paperak, osea, administralitzako beste toki batean, edo, baina aurrekin, hori, baditugu egunerokotasunean daude, gauza pitxiak eta politak. Baina gauza da hori, asko gaude, orduan, horrek ere baditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Hondartza. Mendia gustuko du, baina hondartza gehiago, bai. Denetarik gustuko du, denet musika mota guztia, bai. Jebia pizka bat igual gutxiago, baina, gustuko dut musika guztia, bai. Popa, euskaldun musika, klasika ere gustuko dut, musika zalea naiz, bai. Ez, gustatuko litzateke, baina ez. Amak pianoa jotzen du, eta pizka bat ikasi dut, baina gutxi ez dakit jotzen. Dantza egiten dut. Bai, pila bat. Azken liburua izan da Morder la manzana, Letizia Doleraren liburua, bai. Ikusitako azken filma izan da Girl pelikula ikusi dut, zinemaldian aurkeztu zuten pelikula. Bai, transexualitateari buruzko filmea da, oso interesgarria, eta oso ona. Oso zinezalea naiz, bai. Bai, kirola eta batez ere dantzaria izan naiz, eta, praktikatzen dut eta gustuko dut dantza pilo bat. Asko, bai. Bai, asko, baina ez dut diru askorik bidaiatzeko, baina bai, gustuko dut bidaiatzea, bai. Azken bidaia Menorkan egon nintzen, eta udan Benidorren, baina azken bidaiola Menorkako bidaia, eta Londresen ere egon nintzen. Pazientzia eta energia bat ez. Hombre, denok ze pazientzia, eta nire ez dakiz zer den pazientzia, beste gauza bat, baina behar dugu pizka bat hori, almen edo
berezitasun bat hor, lantzeko eta aurrera eramateko egunerokoa. Eta bidez, behiratzen badiozu etorkizunari, egongo zinatekean irakaskuntzan edo 20 urte barru. Bueno, batzutan zalantzak dauzkate, batzutan ze daramatia urte pilo, eta karo esaten zu jo, gero eta alduago zara, karo ez ditut 20 urte, baina, bueno, oraindik gaztea naiz, baina ez hain gaztea, eta karo, azten zara, pues igual, belauneko minekin, eta esat, jo, azken ez dut zu, bueno, pues igual, beste gauzagi buruz, beste proiektu batzu, beste baditut ere, pues, gustoko ditudan beste gauza batzuk, orduan ez dut zu, jo, pues ere, gustatuko litzaidake pizka bat, beste arlo batzuetan ere igual mugitzea, eta hor, badut hor pizka bat hor, nagor, buruarekin hor pizka bat pentsatzen, ez? Gero zaila da mugitzea, ez? Bai, zaila da. Eta helduagoa izan, orduan eta zailagoa. Zaila da, baina, karo, lan honetan, gure lanetan, nola aurrekin lan egitea eta hain txikiekin, karo, nik ez dut, 60 urtekin lan honetan, da gogorra, txuz oso gogorra. Zatun zuka, ikusten du nire burua hemen 60 urtekin, ez dakit, ez dakit. Ni pentsatzen badu zalantza pilo bat, baina, bueno, batek daki, ez? Batek daki, baina ez datu zu, karo, orain 60 urte burru, karo, pasatzen da bizitza eta ezin dugola, karo, disfrutatu behar dugu. Orain eta hemen, eta... Eta, orain hau eta jazta, bai. Eta ze baduzu gustoko edo idazlea zara edo zerbait, ez? Edo zerbaitua edo... Noiz behinka idazten dut iritziko gutunak. Hala, zepolita. Diario de Noticias zen. Bale. Pasain San Fermietan adibidez egin nuen, badakizu San Ferminak baino lehen, ateratzen dituztela San Ferminei buruzko suplementua. Bueno, ditu zeaten eta egin nuen suplemento berezi bat. Ze polita. San Ferminei buruz hitz egiten eta. Eta, bueno, beti gustatu zait, ez? Iruña eta bere historia, bere bitxikeriak, ez? Ze polita. Eta gero San Ferminak. Eta baitu, horrekin lotuta, baitu, ekarri dizut liburu bat. Duela 7 urte, egon nintzen ikasten eta ikertzen Riaurri buruz, eta hasi nintzen ikertzen 2009an. Hala, ze polita. Eta 2011an atera nuen liburu hau, eta egia esan disfrutatu nuen pilo bat hau egiten. Ikasi nuen 1000 gauza Iruñari buruz, eta ez dakit, bueno, segurazki kasualitatea izan zen, baina 2011an atera nuen liburua, eta urte bat beranduago batera zen. Egia da. Atera zen, ze polita Riaurren liburua, gainera berpiztearen historiarekin eta bere inguruan izan da kriston movida. Eta horrekin batera, ateratzen dira Iruñeko gauza pilo bat. Hala, ze polita, niretzako. Hala, mil eskerrik asko. Beharko nuke igual hori dedikatu edo zerbaiti. Gero, jarriko duzu zerbait. Hala, ze polita, gainera baitu elkarrizketak igual izango ditu, haze guai, ze polita, gainera argazki. Elkarrizketa, gero argazki pilo bat. Eta gero barruan... Jole, ze, opari polita. Poste naiz. Eta hori, handago... Karo, benetako argazkiak, karo. Bai, benetazkoak dira, bai. Dokumentatzeko hau honi buruz, lan pilo bat, egin duzu, vamos. Niretzat, etzen lana izan. Azkenean, hartzen duen informazioa astean zehar, eta gero larun batetan joaten nintzen liburutegira zalantzak argitzera eta baina primeran pasatu nien, primeran. Ze polita. Gainera, ezagutu nituen, Karo, una pasada pertsona oso, karo, seguro, oso politak. Zinegotziak, denetarik. Hala, baina ze lujo, ez? Baina idazleai ospetsua egin zara agian. Espentsa, baina, bueno. Hala, ze guai, jolin, ze opari polita, bai. Pentsatu beharko duzu bigarren liburu bat. Pentsatzen nahi, orain, 2 urte barru edo, izango da 10 urte hurrena, ez? Orduan, pentsatzen nahi reedizio bat egiten. Gainera horien inguruan, Riaurren inguruan beti izan dago kriston movida eta jolin. Iruñan beti egon da puri-purian eta... Berpiztearena beti izan da hor borrokan. Nahiko polemikoa izan zen eta bai.
bai. Nire ustez, Iruñarako garrantzitsua izan zen. Bai, gainera San Fermin zalea izan da eta Iruñakoa ez dakit hau, bai. Oso polita, bai. Mendia. Ez que, ia ez dakit igeri egiten, orduan, mendia. Denetarik, Beatlesak asko gustatzen zaizkit, Rolling Stone, Gatibu, Leiba, adibidez, asko gustatzen zait, denetarik. Ez, txikian nintzenean jotzen duen organo, pianoa belarriz, gero saiatzen nintzen akordearekin, baina nintzen hasi. Asko, bai. Azken liburua, Navarra Cuestión de Estado, Florena izena. Azken filma, pasaren astean ikusi nuen, Atrápame si puedes. Bai, ateratzen naiz korrika egitera astean bitan irutan, eta gero, txikian nintzenean pilotera. Asko bai. Zaiatzen naiz bila egiten astean bitan edo, eta azkenekoa izan zen Italian. Italiara joan nintzen, Venetora, eta, handik egon nintzen Venetzian, Florentzian, Vicentzian, Veronan, hortik. Gero bai, idatziko idazu zertzu. Bai. Hala, ze polita. Eta zu, dantzatzen duzu, ezta? Bai, ni izan naiz dantzaria, bai. Txikitatik dantza egin dut, baleta egin dut, txikitatik, bai. Eta, nire asmoa zen profesionala moduan ibiltzea. Eta egon nintzen urte batzuk, hori, ikasi nuen hori, gauez ikasten nuen eta goizez joaten nintzen eskola batera dantza egitera, eta, egon nintzen urte pare batzuk. Ikasten zenuen dantza baita? Bai, egoteko profesionalki moduan, bai. Eta orduan egoten nintzen goizez dantza egiten eta arratsaldez ikasten. Eta gero ja nire asmoa zen, hori, aurrezkuntza... Teoria eta praktika. Bai. Eta gero, hori, nire asmoa zen profesionalki moduan dantzaria izatea, eta, audizioak egitea, baina, karo, zaila da. Eta, egon nintzen hemen Iruñan konpainia txiki batean, eta gero ja, azkenean, bolada, izan nuen bolada hola pizka bat, ez nekien nondik nora jo, pizka bat hola ez nekien igual ongi aterako zitzaidan dantzarena tal cual, eta azkenean, utzi nuen, penarekin, baina, hori, bizitzana aukera erabaki nuen utzi nuen, eta esan nuen, orain zer egiten du nire bizitzarekin. Orduan, ikasi nuen, haurrezkuntza ikasi nuen, eta geroztik jarraitu dantza egiten, hobi moduan, zedan nire, gustoko dudana, eta, parte hartu dut ere bideoklip batean dantza egiten, eta, gustoko dut asko hori, arte munduan zer ikusia duen guztia maite dut. Antzerkiare egiten dut, baita? Zineman ere egiten ditut nire pinitoak, bai. Bai. Eta zer egin duzu? Nahiko, bai. Adibidez, bagona ezagutzen duzu trilogia Dore Redondo kidatzetako trilogia, Baztanen egindako... Baztanen egindako trilogia, bai. Ni naiz Amaia Salazar. Benetan? Bai. Izan naiz. Irakurri ditu liburuak, ez dut ikusi filma, baina, begira. 2006an egin zen Dabiziko filmearen grabaketa, pelikula. Eta Marta Etura izan zen protagonista, eta egin zuten Elizondon casting bat. Eta nik egiten ditut castingak, asako gustuko dut, orduan joan nintzen castingera nire ezparekin, eta deitu ninduten, eta esan zidatena berea ningoela hori, ni eta beste 10 neskarekin hori aukeratutak egiteko protagonistaren doblea izateko, ez? Eta nik, zer da? Eta antza daukazu? Bai, nik uste bai ez, baina dinak esaten du, jolin, ze antza, tal, pelikulan gainera, eramaten goen arropa behera, nengoen behera, hilea hemendik moztuta koletarekin, eta jendea, ez dakit zaren zuedo, den Marta, eta hori, deitu ninduten esateko azkenean, hori, marginela, eta joan hori, prest nengo, eta nik esanien, esaten nola ez? Aukera hon hor dauka bizitzan, ez da sobra, Eta orduan, esan, hombre, Nafarroa gainera Menerria, Elizondo,
Ezagun daukan Arbarten lagun bat ere gainera Elizondo gure hemen, da gure herria, gure jolin, gainera hemen Nafarroan ari dira pelikula pilo egiten, ordan, esaten nuen hemen Iruñan, kasi, baztanen, eta ordan, bueno, esan zidatenea presnengoen, eta nik esanien, bai, eta ordan esan zidaten, bueno, zuzendariarekin hitz egingo dugu, eta berak erabakiko du edo deituko zaituztetan. Eta pasatu ziren 2 aste eta ditu zidaten eta esateko hori aukeratuta nengoela ni eta beste neska bat. Joan ginen Elizondora, egon ginenan aktoresarekin eta zuzendariarekin, hori frogak egiten, hitz egiten, argazki batzuketan eta etxera joan, eta horrengo gunean deitu ninduten eta esan zidaten, Eider aukeratuta izan, ni bai, pero bueno, eta joan nintzen Elizondora, eta karo, Martak Ilea hemendik eramaten zuen, orduan moztu zidaten Ilea, eta hasi ginen, bai, pizka bat, asko bai, karo, eske dobla izan da, karo, berak egite zituen eszena potentena, garrantzitsuenak, eta gero, beste guk egiten genuena, doblak egiten duguna da, beraiek grabatzeitu duten bitartean guk egiten ditugu, igual kotxeko pasadak, edo plano edo perfileko planoak, esorbaldako planoak, eta ordan olako grabatzen da batera, baina daude unidad bat eta bigarren unitatea, orduan ugara bigarrena eta beraiek dira lehendabizikoa. Eta askotan Martarekin egon naiz, karo, eske alboan. Eta normala da, edo? Bai, normala da, eske askotan, gu bezalakoa dira, baina batzutan uste dugu direla, gainera berak ere dantza egiten du, eta badugu pizkatora mankomuna, eta karo, egon naiz, karo, eske ezagutu ditu. Donostiarra da, ez da? Bai, Donostiarra. Ez dakit hola nola, ez dizut esango, ez dakit. A ber, holan, ez dakit. Hola, bote pronto ez zait bururatzen hola egoerarik batean horrela, ez dut horlako egoera bat ere bizi, ez dakit hola. Adibidez, alaitasun gehiago da dantza egitea kaletik eta pizka bat hola, bizitzea pizka bat erlajatuago. Zer egingo nuke, kalera atera eta kalez kale joan, jendearekin hitz egin, eta hori egingo nuke, ez dakit hola. Donosti, asko gustuko dut, Donosti. Ilusioa eta gogo handia emango nuke. Ez ditut pekatu asko orduan, ez dakit, aitortu da, ez dakit, pekaturen bat, bada jende asko miresgarria, euskal munduan. Ni euskalduna naiz, ni norbera. Ezagutu ditut aktoresa asko, eta karo, gonez beraiekin, bizitzen, bazkaltzen, jaten, esaten nuenik, pero bueno, ¿qué es esto? Izan da izugarria, gainera ingustuko dutzien emat, esaten nuenik, pero bueno, izan zen pasada bat. Filma bat egiten, Filma bat egitea, gainera, ziren izan bar ziren bakarrik 4 egun, eta gonintzen, 13 egun. Karo, egon nintzen Elizondon, ona etorri, joan, izan zen pizka bat hori egon nintzen, hori bukatunen ekatuta, baina zen, esaten nuen, baina hau, nork biziko dolako gauza bat. Ordan izan da, pasada bat, eta geroztik nahiz hori inspektora Salazar, farrak lagunekin, eta gero adibidez, ikusten duzunean zineman eta, zer sentitzen duzu? Joli, ikusi nuenean esan nuen, karo? Ni naiz hori, ez edo? Esaten nuen, karo, ni badakiz ze estenak egin ditudan, eta esatu dut, sorbalda hori da nirea? Kotxea da nirea edo zutik dagoenean bordan, digo, hori ni naiz? Karo, ez da Marta, eta da oso fuerte da pasada bat. Eta etxean ere, gurasoak ere, eta nire espak ere, karo, Haiek ja, zekiten. Nire espatxikiarekin joan nintzen kastinera, berak ere gustuko du, eta esan zidan, hartu nauten, jolin, tal cual. Berare Elizondora joan zen nirekin, eta, izan da, esperientzia hau izan da izugarri, pasada bat, oso. Eta, bukatu genuenean... Baina nireki duzu batea, bai. Eta joan den larun batean egin zen casting bat hemen Iruñan egiteko 2. partea, 2. filmea eta 3. filmea. Eta, joan nintzen... Eta badakizu zeu zer edo oraindik ez? Oraindik ez. Joan nintzen eta esan nien, ni izan nahi baina zara Martaturaren doblea, eta, begira, badugu asmoa gian igual dobleak deitzeko, pentsatuko dugu, eta izango dugu kontutan, eta azpimarratu zuten izena, eta,
behar izatekotan, pues bueno. Eta hirugarrena ere marteturak egin ditu? Bai, egiten du, marteturak egiten ditu. Orduan bera da, orduan, bueno, bai, izan da, esperientzia izugarria, bai, eta gero bai egin ditut beste pelikula batzuk ere, Montxo Armendarizeko pelikula batan ere parte hartu nuen, edo Bardenetan ere egin zen bat Amerikana, The Promise, han ere, gero hemen Iruñan egin zen Perdiendo el Este, Perdiendo el Norteren bigarren partea, aizpata biok egin genuen, eta hori entzierro bat egin zen, eta egon behar ginen hori San Ferminez jantzita, hori entzierro batean. Iruñan nahiko arrunta da, bai. Eta gustoko dut pilo bat, mundu hori horregatik da, hori lehen errandi dazuna, pixka bat hori aurre zitzelea, bai, baina gero ere esatut, jo, hau ere, zaila da, oso zaila, zeda zaila, baina gero eta... Gustora biziko zinateke anez, lanean. Bai, gustora. Naiz eta alde batetik bestera joan, edo egon, edo bizi, baina... Bai, gustoko dut, eta ostira honetan badut grabaketa bat, egin nuen casting bat Donostin, horren dela 3 aste. Zertarako? Da Sorogoyenen pelikula berria. El Reino pelikula filmea, egin du berriro beste pelikula bat, eta ari dira egiten Irun, Donosti, Landetan, hor. Eta joan nintzen Donostira Kastainera batez ere, frogatzeko Kastaina eta jazta, beste bat, eta beste gunean deitu ninduten aberea prest nengoen, eta ostira lan joango naiz grabaketa egitera, gainera da gauez grabaketa, inoiz ez dut egin nola gauez, eta bueno, esan nien, venga, bai, aloloko. Bai, hori hartuko dut eguna, eta grabaketa, eta jazta, eta pelikula batetik bestera, hor, gustora. Eta gero, kobratzen duzu pizka, ez? Bai. Orduan, ez dut egiten hori diru aldetik, baina jolin. Ja, naiz eta ez izan lana, baina... Baina da dirua. Eta da esperientzia, oso polita. Gainera ni gustoko dut ere ikustea nola egiten den lan. Osea, ez parte hartzea, jende, eskaterako zara telebistan. Ez da, ikustea da pasada bat, osea, nola egiten duten lan aktoresak eta aktorek, osea, gidoia, nola gero momentu libertan ikasten duten, efekto berezia. Daude gauza asko gezurra direnak, euri azuririk egiten, dira aspersore batzuk, mesedez, edo ez da gaua edo tal, edo... Baina gero pantalla ematen du. Bai, ematen du, eta ni badakin ondagoen, moztu, hau egin dute tal, korta, pega, tal, da pasada bat, nola egiten den pelikula bat, da izugarri. Gero badago denbora asko, egoten zarena, itxoiten, baina niri berdin zait, egon igual, 10 ordu berripikatu, tal kual, egin, tal kual, ez? Alde horretatik agian gezurra da, ez? Ez da hain zuzen antzerkia bezala. Ja, hori bai. Bazoaz antzerkira eta hor da buena, ez? Zer egiten ari dira Bibasko, odei batean Londresen. Txubaskos. Segurazki eskolako egoeraren bat, orain ez du gogoratzen, baina bai, gertatzen dira. Eguraldia ona, eguzki gehiago, batez ere, bai. Asko gustatzen zait ibiltzea kalez kale, eta, galduko nintzateke, segurazki. Donostia ala Gasteiz. Liburuak eta jateko donutak, segurazki. Etxeko donutak. Erredudala. Beitu, asko gustatzen zait, batez ere bere jarrera Fermin Muguruza, bai, asko. Musikari aldetik, orain egin du filma bat, eta bere konpromeso aldetik, bai, irezten dut. Bai, antzerkia da, direkto, puro y duro, eta egiten baduzu hortik atera, eta ikasi, eta filmeak, moztu, eta izan dudan aukera izan da, esaten nuenik, pero joan ginen kastinera 1500 inguru, edo horret, esan nuen, pero ez dago inor, nik uste nuen hain beste gogo, eta esan zuten, egin behar du neskatonek, bestela, ez dago beste bat. Eta, izan da gozada bat, eta oso polita. Orduan, hemendik aurrera, lagunek ere esaten dute, zuia zara bip, eider, bip.
Bueno. Bai. Egin dituzu gauza batzu. Bai, eta gustuko dut. Eta gero eta gehiago egin da, gero eta nahi duzu gero eta gehiago, eta... Bai, droga bat bezala. Bai, larun batan ere egin zen uharten, Carlos Alastroien pelikula, largometraje bat ari da egiten, eta egin genuen ere hemen estena bat, eta hartu ninduten ere, joan nintzen ere ezparekin, estena txiki bat, eta hor egon ginen, eta ikusten duzu hor pizka bat mundua, eta gero azkenean denak asko ezagunak ara, Ai ba, hemen bestea, ai ba, zu hemen, zu tal, zu joan. Estrak diozu, Bai, estrak, bai, badakigu, venga, pues bada algo casting bat, pues dago hemen tal cual. Mundu hau azkenean gustuko duguno, pues hor gaude. Ni adibidez, animatzen zaitut, zuz, egingo zenuke ongi. Egon nintzen, duela 10 urte edo, egon nintzen 4 telebistako programetan. Eta azkenean, hango pertsonak berdinak ginen. Egon nintzen La Ruleta La Fortuna, Jorge Fernanderekin, gero Betiko Datelboten, baita. Bale, jolín, bai. Gero beste batean Números Locos. Números Locos. Carlos Soberarena baita. Carlos Sobera, mutiko, gizon bitxia eta polita, Carlos, jatorra. Eta gero deitu zidaten 50 por 15-ra joteko. Hala, 50 por 15. Eta gero egin nuen castinga Ahora Kaigora joateko, baina zidaten deitu. Zepena. Ahora Kaigo dare bitxia da polita. Polita. Eta nire ustez ez da intzaila. Bai, egia da. Oie, zuk ere baduzu, Ez dakit zer daukaten kamerak, baina gustatzen zein mundu hori. Begira, badugu eraman komuna hor, venga, horrengo kastina esango dizu zein. Bai, gero jarriko duten telefona eta txuz. Hori, bai. Jolín, Ahora Kaigo ere, eta badago orain oso famatua da, bum. Bueno, nik ezagutzen dut mutiko bat, ara joan zena, begira. Gustatzen zait, baina zailagoa. Zaila, oso zaila, Oso zaila iruditzen zait hori. Adibidez... Zaila da hori. Bai. Eta La Ruleta de la Fortuna. Kamera horrean eta, bai, orduriago zaude eta... Bai, egia da. Baina, bueno, esperientzia polita da. Bai, esperientzia oso polita. Egun bat Madrilen edo Bartzelonan, eta, bueno... Dago jendea egiten duena hori, ikasi, eta gero ikasi egiteko hori parte hartzeko lehiaketa horietan, eta bere bizimodua holakoa da. Holakoa da. Bai, azkenean hori, pasatu frogak, galdera zaila dira ikasi behar, orduan, badago jendea egiten duena horrela, bai. Eta gero, dirua irabazten baduzu... Hombre, ni tal mal. Dirua da. Hombre, dirua da. Eitu bumen edo, ez? Hombre, dirua da, bai. Dirua da. Zaila da bizitza modu horretan. Zaila da, bai. Zaila da, baina nik ere esatut hori, azkenean esaten dut, bueno, pues nire lana, haurrezkun, ez hitzera utzi ez, baina, bueno, posible badut ere, pues hori. Komplemento bat bezala. Bai, hombre, gustuko dut eta gustora nago eta, pues hori. Eta hartu albaduzu egun libreak lan egiteko, beste modu batetik. Aukera daukat eta ala ere, bai, egia da, askotan igual, karo, pentsatuta daukate, venga, pues egingo dugu rodajea egun honetan, baina igual segun eta eguraldia ez da proposa, orduan aldatzen dut, orduan askotan egun batzuk banituen hartutak eta igual gero aldaketa alde horretatik pasatu nuen pizka bat, batez ere hori nagusiek ongi portatu ziren eta bueno, utzi ziren, egunak tal, baina bai pizka bat alde horretatik da zaila ez, nire lanak horrek aukera ematen eta egin dezake, baina beste batek igual ezin du egin. Gainera, lan egiten ari zaretela pertsonekin ez, aurrekin. Orduan, ustea egun bat edo azteko 4 egun, bueno. Zaila da, gero bai ordezkapenak, hori gu faltatzen garenean, zerrendatik ordezkapena dator, baina karo ni badaki zer den ordezkapena egitea, azkenean pertsona berria, ez da, langile ona jatorra bai, baina, klaro, ez ditu aurrak berria, orduan, karo. Ez ditu ezagutzen aurrak. Nik hori badaki zer den, orduan, bueno, egun batzutan egiten genuen rodajea arratsaldez, izten nintzen igual etxera ordu batetan edo horrela, gaueko ordu batetan, eta 7 eskolara lanera, eta esaten nuen, gaur non dago, nago Iruñan, Elizondon, non dago. Eta, bueno, gustora egingo nuke berriro horregatik, bigarren partean, ditzen bai date, bueno, apiñon, bai.
Bidea ematen dira zuen. Bai, da polita, bai. Baditugu momentuak ere, hotza pasatu genuen, azkenean, karo, filmea da dena, hori, udazkena da, eguraldi grisa, euria, jende asko esaten du, jo, euria, beti euria, bai, baina, karo, pelikula olakoa da, osea, liburuare olakoa da, Dolores Redondok idatzetako liburua, dena euria beti, orduan, filmean euria egin behar du, bai ala bai. Bueno, bastanen, realitatean, euriak pilo bat. Bai, pilo bat, eta gainera egin dugu grabaketa toki oso politak eta pasada bat. Bai, oso, eske, bastan inguruan egon gara, bastanen egon gara, Elizondon egon ginen ere Eugin, Erratzun, Arizkunen, karo, eske, izan ditugu oso leku. Bultzada, gune horretako. Bai. Mugitzen da, logistika da, mundiala. Pasada bat mugitzen da, jende pilo mugitzen du horrek. Turismo pila bat, ez? Bai, pila bat. Autobusak eta, bai. Eta Elizondorentzako hau karo izan da, Elizondo beti nik uste dut ere ezaguna izan dela, baina honekin ere, pelikula honekin karo izan da. Jende asko etortzen da, Espainiaktik, egitera tur batzuk. Gauza bera, edo antzekoa, gertatu zen, 8 bideos basko egin, ez? Lehintzan eta... Bai, jende guztiara, venga, joango gara ikustera Txantxigorriak, non Amaia Salazarren etxea, Pasteria Salazar, tal cual, mantekadas. Orduan, karo, Elizondo egin du, hola, digo da, vamos, pila bat. Bueno, bikote, azelako hitz jarioa izan duzuena gaurkoan, Gora tita batean. Gustora, bai. Joango naiz banaka, zelako esperientzia izan da gaurkoa, Aider? Polita, olako bat ez dut inoiz bizi eta iruditu zait oso bitxia, interesgarria, txus oso mutiko jatorra da, eta bueno, hitz egin dugu eta gelitu gara ja pizkat, igual, bukatu zaigu denbora eta esan dugu joli. Urrengo batean nahi badu, Amaia Salazar hemen dago. Aipatu duzula, Amaia Salazar, zinemari buruz, zelako esperientzia izan da hori zure bizitzan? Pasada bat, izugarria, Gustatuko litzaizuke errepikatzea? Bai, saiatuko naiz, bai. Kamera gustuko dituzu? Bai. Nahiko, bai. Ongi agertzen zara kameretan, agian urrengo aurkezlea izan zaitezke. Agian hitz egingo dugu. Eta zure kasuan, Txus, zelako esperientzia izan da? Oso gustora egon naiz, bai, telebista asko gustatzen zait. Esan duan bezala eta, Eiderrekin oso gustora egon naiz. Ere oso jatorra da eta kafetegi bat, bezala. Kafetegian egon gara. Bere hori aipatu didana, kamarak ere gustuko dituzula, nor daki? Etorkizun batean? Batek daki. Eta gainera gaurkoan liburua ekarri duzu, ez zara kejatuko. Hombre, oparita guzti, hau da, kriston oparia. Posten naiz. Bai, baina agian hitz batzuk hemen, falta zaizkit. Aztuko zait. Bai, oso polita. Kenduko dizueta. Opari polita, irakurriko dut gustora, bai. Ze ongi. Hombre, da lujo handia. Gero etxean irakurtzeko lasai. Hombre, gainera zuzen idazle bateko lan dedikatzea hola da, bueno. Hau, saio bakarra da, berezia izan da, hau ez da beste saio batean gertatu inoiz esekulan. Tokatu zait, bikote, bai, jatorra eta begira ze ongi. Beraz, errepikatzeko modukoa? Bai, errepikatuko nuke, bai. Hala, ze ongi, oso ongi bikote. Disfrutatu Eider. Bai, hori bai. Posten nahi zen gustora egon izana. Bai. Eskerrik asko etortzeagatik eta beste bat arte. Venga, zuei, bale, oso gustora. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.